Mila esker. 2026ko martxoaren 27ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten batek badeko zer esanik? Ez? Vale. Aurrekontu aldaketa hasiera batean onartzea, kreditu gehigarrien laugarren zenbaki eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez? Bai, kaixo, egunon, hau antolakuntza batzordean esplikatu genuen, eta han bezala, bai puntu hau eta hurrengoa erlazionatuta edo daude. Bi aurrekontu aldaketa izapidetuko ditugu, batean da 26ko ekitaldirako egin behar diren zenbateko dagokiena dela hau, eta gero segidakoa dela 27ko konpromiso kreditua eragiten duena. Hemen jaso da, teknikari desberdinen txostenak eta elkartuta alkatetzaren proposamena daukagu gastu orokorretako diruzaintzako gerakinetik proposatzen da aldatza 310.000 euro hainbat partidetarako, eta horietako batzuk ere beste puntu batean aurkezten dira. Hemen bi kontu hartzailetzako bi txosten daude, bai kreditu aldatu aurreko kontrol iraunkorreko txostena, eta adierazten du aurretiazko etengabeko kontrol honen emaitza aldekoa dela, eta beste alde batetik aurrekontu egonkortasuna kalkulatu aurreko etengabeko kontrol txostenan esaten da ez duela udalaren finantza iraunkortasuna arriskua jartzen, eta ez dela plan ekonomiko finantziero espezifiko bat egin behar, baizik kontu hartzailetzaren txostena jar daitekela. Baita ere esaten du, ez dagoela kapital bizia murrizteko beharrik, ez dagolako, diruzaintzako gerakinarekin egindako aparteko amortizazioen bidez. Eta egokia jortzen da aurrekontu aldaketak finantzatzeko modu hau, bale? Eta beraz, etengabeko kontrolaren emaitza aldekoa da. Bai, egunon guztioi. Miren zuk esan dako moduen, guk ere bigarren eta hirugarren puntua batera azken irakurketa bera egiten dugu. Ados gauz, txostena guztiak eta baldintza guztiak betetan da bezala, kreditu aldaketa hauek eta kreditu konpromisoen, horrek ez duko, guregan ez du jartzen zalantzarik edo danlarakoa, baina bai gure dugu esan edo labur bildu aurreko osoko bilkuran esan dakoa. Eta batez ere labur bildu puntutan lehenengoa aurrekontu plangintza falta. Gastu orokorretako diruzaintzu gerakina hasiera baten, aurrekoan komentatu gendun moduen eta jarraituko du komentetan behar diren guztietan, 6.997.708 euro ziren. Hasiera zenbatekotik 3.691.000 euro erabili ziren 1/2026 kreditu gerakinak sartzeko. 2.143.297 euro 2/2026 kreditu gehigarriak finantzatzeko. Eta 350.796 euro 1/2026 kreditu gehigarriak finantzatzeko. Orain, 310.000 euro erabiltzea proposatzen da. 4/2026 kreditu gehigarria finantzatzeko. Behin aldaketa egin ondoren, 462.664 euroko gastu orokorretako diruzaintzako gerakina gelditzen jako. Hau da, 2026ko aurrekontuan egonez diren 6.500.000 euro gastatuko dira. Eta honek 2026ko aurrekontua hankaz gora izten dau. Zentzu barik izten ditu. Hone baita, ekarri dau, zuk aipatutako moduen, datorren urterako 1.572.500 euroko kreditu konpromisua behar izatea. Hor jokoak, Aztepe baserria, Carmen kaleko urbanizazioa eta padel pistak egiteko. Diru gerakinaren neurrigabeko erabilera
aurrekoan aipatu neban, eta hau guretzako kontu hartu beharrekoa da, eta larritzat ere joten dugu, kontu hartzaileak esplizituki adierazten du urrengo ekitaldiari begira, gerakina handitzeko edo bizortzeko plan bat egiteko beharra dagoela. Hau da, ustu egin dugu udal honek eukin duen gerakin guztia. Eta horren ondorioz, ezinbestekoa da, datorrenari, espero dugu, inongo ez beharrik ez gertatzea, baina gertatzen denari, gertatzen danean, abelzelan egiten dugu aurre ez behar hori. Horrei. Hirugarrena, honen atzetik, eta hori da EH Bilduk pentsatzen duen argita garbi, nabari da izaera elektoralista eta adostasun falta. Proposatuko inbertsio asko aurretik oposizioekin kontsultatu gabe eta epe luzerako bidegarritasun planik gabe aurkeztu dira. Horrek adierazten du eta azpimarratzen dugu premia teknikoa baino politikoagoa dela. Kultura bezalako arloetan improvisazioa dagoela ikusten da, non onartzen den diru sarrera ez dela nahikoa aurrekontuan zehaztu gabeko ekitaldi berrietarako partidatan. Horrek guztia diru publikoaren erabilera arbitrario eta autoritarioa dela berresten dugu. Hemen aurkeztu egin diren azkenengo proposamenak eztabaidatuta, epe luzera begirada bategaz ikusita, gehienak onartuko genituzkoelako. Eta gero, ekarri duena, laugarrena, aurrekoan aipatu neban moduan, kudeaketa iluna, txosten teknikok egon arren, ez da negoziazio prozesorika erraztu esan duten moduen, eta inbertsio horiek udalerriaren beste behar batzuetan aurrean lehenesteko. Horren ordez, aginte zuzena bidea aukeratu da alkatetzaren almenaren bidez. Hori dalata, guk hirugarren eta laugarren puntua, bigarren eta hirugarren puntuan, ezetza bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Ander. Aldeko botoak? Kontrakoak? Hirugarren puntua, aurrekontu aldaketa hasiera batean onartzea, konpromiso kredituen lehenengo kostoientea. Miren, mesedez? Bueno, hemen aurrekoaren atal berrinetikan dijua, hemen da kreditu konpromisoa edo konpromiso kredituei dagokiena 2027 eta hemen planteatzen da aldaketa horre egitea. Inbertsio honetan, inbertsio berri hauen proposamenak, handerri batzuk aurreratu ditu, baina dira aztepe baserria birkaitzeko obrekin, konbenio eta larrebide arteko Karmen kaleko zatia urbanizatzeko obrekin, larrean padel pista 2 egitearekin eta urjokoen proiektuarekin lotuta daude. Hori da, azken hau jokoena 26rako bakarrikan dago jarrita aurrekontuetan eta ez aurrera gorako. Jarduera horietarako inbertsio gehigarriak aurreikusten dira, bi urteetan eta 2027ko aurreikusten dana 1,5 milioi pasatxo da. Eta, hor baita ere dago, kontrol txostena aldekoa esaten duena. Miren, besterik? Aldeko botoak? Kontrakoak? Laugarren puntua. Hasiera batean onartzea aldatzea 2026ko aurrekontua betearazteko udal arauaren 20. artikulua, dirulaguntza izendunak, transferentzia eta 2026ko kapitaleko dirulaguntzen eranskina eta Amorebita Etxanoko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoa. Hermandad Reparadora de Ermitas de San Miguel. Miren, mesedez? Bai, hau beste aldi batzutan baita ere komentatu izan dugu, diru laguntza berri bat ez da, ze Hermandad Reparadora de Ermitas de San Miguelek badauka bestelako laguntza bat, baina hau da diru laguntza berezia. 2023an aurrekontuan txertatu zen, baina ez zuten gauzatu azkenian bolatokiaren berrikuntza. Eta orain... Beraik azkenian ezin izan duzuten egin,
eta orain planteatzen dana da, bai bolatokiaren berrikuntza beharra, baina baita ere San Antonioko Baselizan hainbat konponketa burutu beharrezkoa da, eta hermandadea da horretan ibiltzen dana. Vale? Eta hori egiteko da diru laguntza ekstra bat edo zainketa eta mantentze lanei dagokiena. Proposatzen dana da ematea diru laguntza berezia 27.500 eurokoa 2026an, eta hortarako egingo duguna da edo planteatzen dana egitea batzordean ere komentatu gona, zan aurrekontuan betearazteko udal arauaren 20. artikulu aldatzea, diru laguntza izendunen zerrenda baita ere egokitzea, partida berri bat sortuta, eta beste aurrekontu aldaketa bat izapidatu behar da kreditu gehigarriaren modalitatea. Vale? Hori. Mila esker, Miren. Bai. Bueno, ez bakarrik komentatu, kreditu, salatu indogu kreditu aldaketa guzti horiek, baina ulertzen dugu ere kantitatearen arabera eta segun zer erabilerako erabiliko dan, argi dago gure jarrera ere aldatu egiten da, eta kasu honetan baiezkoa bozkatuko dugu dan kopuruagaitik eta dan eta dekon helburuagaitik. Orduen kreditu gehigarriak olakoak gertatuten dira, olakoak ikusten dugu eta sarri gertatzen dira udalerrietan, baina azteko zer ikuseri gure ustetan benetan beste planifikazio orokor batzuekin. Hori dela eta, kasu honetan, baiezkoa bozkatuko dugu kreditu aldaketa honi. Eskerrik asko. Bai, bueno, Ander, hoi behin baino gehiagotan komentatu izan dugu, baino udal aurrekontuak aurrekontu biziak izaten dira, eta urtean zer aldaketak eduki behar izaten dituzte. Zuk aurkezten dugunean aurrekontu bat, normalian, asterea lantzen, bueno, entre tasak eta hori ordenantzak eta rebisatzen, iraia urrian gutxi gora bera, eta gero urria azaroan onartzen ditugu hurrengo urteko aurrekontuak. Eta horre batzuk aurkezten ditugu, aurreikuspen batzu dauzkazu, eta gero aldatu egiten dira, behar bereziak eta sortzen dialako. Barkatu, bai. Baina 6.500.000 euro gastatzea, aurrekontuaren ia 40% da. Hori da, astakeri bat, eta batez ere zelako proiektuetan. Nun inbertzinoetan berez jarriko berarko ziren, aztertu eta adostasun bategaz, lortu bintzat adostasun puntu bat proiektuarekiko. Kasu honetan ez da gertatzen hori. Ez dut hori, nik esabez dena da aurrekontua bizia dala, eta onartzen danetikan gero aldaketak sartzen diala eta gauza berriak etortzen diala. Baina aldaketak egiten barko litzatik izala, alik eta puntualenak. Bueno, baina baita ere ikusi behar dezu zenbat aurreztu dezun, edo zenbat inkorporatu behar dezun aurreko urtetikan. Aurreko urtean, zuk urtea bukatzen dezunean, badakizu badaudela faktura batzuk eta proiektu batzuk urtean egin dienak, baina ez dienak iritsi eta hurrengo urtean inkorporatu dituenak edo ezin diala bukatu. Horiek ere inkorporatu egiten dira. Hori bai, hori bigorren puntuan, hori puntua begetatu den moduen. Bai, hori badakigu, baina guk goaz aurrekontu bat, eta batez ere zelako proiektu aurkeztu diran aurreko puntuetan, begiratu zelako proiektu ze eragin aukingo da bezen proiektu horiek herrian, eta batez ere herri edo udaletxe honetako aurrekontuetan. Hau da, gastu orokorretako saku horretan. Uste dugu hori guretzako oso larria da. Eta zer geratzen zaizun baita ere ikusi behar da. 6 milioi eurotik, 450.000 bakarrik gelditzen jakoz. Aldeko botoak? Mila esker. Itxitako ekitaldietako fakturak onartzea eta ordaintzea. Miren mesedez? Bueno, hemen komentatu zan baita ere batzordean, baina dia aurreko urteko faktura batzuk aurten ordaindu behar dianak, kasu honetan 2 dira. Aldeko botoak?
Aldatu 2026ko urteko araugintza plana, Jon, mesedez? Bai, egunon guztioi. Azken osoko bilkuran aurrekontu aldaketa bat onartu egin zen, aisialdierako baratzentzat diru partida bat zehaztuz. Proiektu hori aurrera eramatekotan, egokia izango litzateke aldi berean, aisialdirako baratz horiek arautuko dituen araudi bat onartzea. Horregatik, otsailean osoko bilkuran onartutako araudi planaren plangintzan, araudi berri hori sartzea proposatzen da. Puntu honetaz, aurreko asteko antolakuntza batzordean informatu genuen. Aldeko botoak? Barne Ministerioaren Poliziaren Zuzendaritza Nagusia eta Amorebieta Etxanoko udalaren artean dokumentazio eguneratzeko gune bat instalatzeko hitzarmena onartzea. Koldo, mesedez? Bai, pasau zen lehengo asteko komisioan eta hau batez onartu gendun, ez dut uste azalpen askorik behar da benik, baina badakizue nan digitalak urte biro, edo bi urterik behin barri ikustea edo barristea suposatuko dauela, eta lortu dugu, hemen leku seguru baten eta kondizio konkretu baten egitea eskatzen da, eta ez da dirurik suposatzen. Herritarrentzako nola egiteko aurrera pausu bat da, ez? Harreman hori errazteko asmoagaz, eta ez barik. Egunon danori. Egia da guk batzordean hori mahaigaineratu zanean, egia da baiezkoa bozkatu genuela, baina bai eskatu nahi dugu, eta erabat ados gaude zerbitzua herritarrei eskuragarriago egiteko eta gertuago egiteko, baina bai eskatu nahi duguna da zerbitzu hori beste zentroetan ematen den moduan funtzionario publikoek ematea. Eta funtzionario publiko horiek funtzionario publikoek eman ezin baldin badute zerbitzu hori, eta poliziak berak eman behar baldin badu, behintzat izan daitela polizia erakundearen ageriko ezaugarririk gabe, ez? Batez be zerbitzu hori emateko ez dalako beharrezkotasuna polizia beraren presentzia. Esan bezala, funtzionario zibilek beraiek ere eman dezaketelako, ez? Batez be, ez dugulako inondik inora, ez parkatuko aldo, igual ez da holan, bale, orduen, bai? Ez, igual txarto esplike no lengo Bai, aztien, makina bada, bale? Ez, hori, uste dut lehenko gunean komentau gendula, eta zuek aldutu zenduenea, furgoneta barriro jartzen dan, desan utzuen ez, udaltzaingoaren sede barruan edo, udaltzain etxe barruan dago, ez makina bada automatikoa izango litzateke. Vale. Orduan ez dago polizia, ez da gerturatu behar polizia, ez polizia nazional, vale, orduen ezer, bai, pentsatzen ginun, aurrekoan ikusi ginun zen furgonetak eta pentsatzen ginun bardina zala, así que, beste barik, vale, eskerrik asko. Txartu, bai, ez, segu pentsatzen ginun benetan hori, polizia bera gerturatzen zala, vale, eskerrik asko. Aldeko botoak? Hasiera batean onartu konbenio kalearen eta Larrebide kalearen arteko Karmen kalea urbanizatzeko obrei dagokien udal proiektua. Anartz, mesedez? Egunon danori. Gai hau lurraldeko batzordean aztertu zen eta EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemosen botuekaz onartu zen. En este punto aprobaremos inicialmente el proyecto municipal correspondiente a las obras de urbanización de la calle Carmen, tramo convenio hasta Larravide. El objeto del presente proyecto es definir los elementos que van a componer la reurbanización del ámbito. Una vez finalizado el tramo entre la calle San Miguel y Convenio, se hace necesario continuar la urbanización hacia el norte, aumentando las aceras que actualmente son muy escasas y posibilitando la incorporación de vegetación que consiga transmitir una imagen más amable a la escena urbana. El ámbito del presente proyecto de urbanización contempla el tramo de la calle Carmen desde el cruce de la calle Convenio hasta el cruce de la calle Larravide. Las características actuales más importantes a destacar de la calle son las aceras estrechas con falta de continuidad en materiales, secciones variables y rasantes dispares, problemas con las redes de saneamiento, actualmente red unitaria en algunos tramos, e impedimento de disponer de vegetación por la estrechez de las aceras. La nueva urbanización que hoy aprobamos propone una sección de vial ajustada, ampliando las aceras, con la finalidad de mejorar la movilidad peatonal, creando una nueva escena urbana más amable para el transeúnte y con la incorporación de vegetación y de nuevo mobiliario urbano. La consecución de una imagen moderna y actual
de un espacio accesible y fluido de comunicación peatonal entre Carmen, Celayeta y Arico Plaza que consiga una adecuada convivencia de los diferentes tráficos, rodado y peatonal, que se producen en el entorno. Asimismo, se plantea la renovación de la iluminación de las redes de infraestructuras y la solución a los actuales problemas existentes en las diferentes redes. El presupuesto de la obra ascendería a 720.000 euros y el plazo de ejecución serían 6 meses aproximadamente. Con esta ampliación del proyecto Carmen 2.0, seguimos transformando el centro urbano de Amorebieta Etxano en un espacio más accesible, sostenible y orientado al bienestar de sus vecinos y vecinos. Proiektu honen helburua argia da, Amorebieta Etxanoko bizilagunen bizi kalitatea hobetzea, herritarrak Amorebieta Etxanoko auzokideak udal politiken erdigunean jarriz. Denon artean, Arkalas Amorebieta Etxano hobetuz. Eskerrik asko. Mercedes? Mugitu behar dutela hau. Bueno, egunon, Carmen kalearen proiektua udalbatza honetara ekarri zanean, aurreko urtean, izan genduen herrian beste lehentasun batzuk egon egoa zala, ezta? Eta hain zuzen be hauetako bat zala Carmen 11 eta 17 artean espaloia zabaltzea, ez? Eta zuen erantzuna izan zen, hurrengo fase batean aurreikusten zirela lan horrek. Orduen, proiektu hori harrera on bat egiten badotze gube, esan bezala espaloi honen zabaltzearen beharra hainbat aldiz jarri dugu mahai gainean, aurretia Sanderrek azaldu zen arrazoia medio, hau da, alde batetik eta beste behin aurrekontuetan aurreikuspen falta itzela eduki zuelako, eta bestetik eta aurrekoaren ondorioz, datorren urterako aurrekontuak konprometitzen direlako, proiektu hau kajoi batean sartuta eduki zuenean, izan be proiektuaren lehen bertsioa 2004koa dela ikusi dugu, gure bozka abstentzioa izango da, ez? Eta esan nahi dugu be, proiektua hasierako onarpenerako ekarri aurretik, uste dugula gutxienez inguruko bizilagunekin, komertzio eta hostalerekin lanketa bat egin behar zela, proiektua adostasun minimo batzuekin ekartzeko udalbatza honetara hasierako onarpenerako, ez? Baina, badakigu Arkalas utopia badala. Orduen, esandakoa, ez? Proiektua begi honez ikusten badugu be, ez dugu konpartitzen zuen egiteko modua, eta horregaitik abstentzioa bozkatuko dugu. Izaskun. Por explicar que nosotros votamos a favor y votaremos a favor hoy también porque en la misma línea de lo que decía EH Bildu, los proyectos que consideramos prioritarios o no prioritarios, pero sí necesarios, pues los valoramos. Así como el proyecto principal de Carmen lo votamos como que no, en esta votaremos a favor. Aldeko botoak, abstentzioak, Bederatzigarren puntura joko dugu. 2026ko 750 zenbakidun alkateren dekretuaren eta egonkortasun txostenaren berri ematea. Dekretu horren bidez, kreditu gehigarrien 2026ko lehenengoko espedientea onartu zen. Miren, mesedez? Alkatetza dekretu honetan egiten dena da kreditu gehigarrien espedientea da, ez? Eta 2025ko likidazioko gerakinako gastu orokorretara gehitzen dira 330.000 euro pasatxo. Espedientean agertzen dira ze partidetara dijoa zen, uste batzordean ere komentatu genituen, baina denetarik daude, eta dauden bai kreditu aldatu beharreko kontrol iraunkorreko txostena eta aurrekontu egonkortasuna kalkulatu aurreko etengabeko kontrol txostena bietan ere aldekoak dira. Mila esker, miren. 10. Osoko bilkurari bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzko 2025ko 4. hiruhilekoari dagokion txostenaren kontu ematea. Miren, mesedez? Bale, hau da, pasadan urteko azkeneko hiruhilekoari dagokiona, hau da, urriak batetik abenduaren 31 bitartean egindako txostena, hango datuekin ondoren egindako txostena, eta aztertzen da egindako ordainketak. Udaleko kontabilitate eta aurrekontuen kudeaketarako aplikaziotik ateratzen den datuen arabera,
guztira egin zian 707 ordainketetatik 186 legez ezarritako epean egin ziren, eta gaineko 104 29 ordainketa epez kanpo. Zenbatekoa kontutan hartuta izango lirateke zenbatekoaren 184 aldian ordaindu zana. Aldiaren amaieran ordaintzeko oraindikan geratzen zian fakturen azterketa egiten baldin badugu, abenduaren 31ean 671 faktura zeuden oraindikan ordaintzeko, 4.364.000 euro bueltan. Horietatik 181 bigarren kapituluari zegozkion, 103 seigarrenari eta 101 lehenengoari. Gainontzeko 102 fakturak aurrekontuan aplikatzear dauden fakturak dira, eta sistemako datuak atera zirenean oraindik oniritzia izapidatu gabe zeukaten. 671 eragiketa hauen artean bereiztu behar dira. Alde batetik legez ordainketa epearen barruko eragiketak, horietatik fakturen 186 daude egoera horretan, eta zenbateko osoaren arabera izango lirateke 184. Eta legezko ordainketa alditik kanpoko eragiketak egoera horretan zeuden 92 faktura, eta dira fakturen 114. Vale? Estimatzen dena da ordaintzeko bataz besteko epea hiruleko honetan, azkeneko hirulekoan 6,38 egunekoa dela. Mila esker. Ondokoaren berri eman, ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana, 2026ko 985ko alkatearen dekretua. Estar, mesedez? Bai, egunon. Dekretu honen erabakiak hone dira. Lehenengo, Ester Torbizko Zadandona, nire izenean, zinegotziaren esku ustea jarraian adierazten diren eskontzeko almena. JEPZ eta ZVZ-aren arteko eskontza, 2026ko apirilean 25ean, 12etan udaletxeko ospakizun gelan. Eta DSM eta LKR-den arteko eskontza, 2026ko apirilean 25ean, 12etan udaletxeko ospakizun gelan. Eta bigarren Ainhoa Artenetxe Alba zinegotziaren esku ustea jarraian adierazten den eskontzeko ahalmena. IAM eta NFD-den arteko eskontza, 2026ko maiatzaren 15ean, ordu batetan udaletxeko ospakizun gelan. Eskerrik asko, Ester. Eskontzak hor publikatu behar dira gero entablón de anuncio, ¿no? Lehen hau iziten zen, izena ipini behar du, si alguien tiene en contra. ¿Y por qué solamente se dicen las siglas aquí? Gero izena ez da ipintzen. Si yo tengo que decir, no, ese señor está casado. Luego yo... Hori, lehena horrela esan, oina aldatu egin da hori. Galdera hori danok egin gara, Isidoro, eta eskerrik asko. Ainara, azaldu aldozu mesedez, zein dan arrazoia? Aldaketarena hori da. Izango da protección de datos. Bai, Claro, azkenean horrek datuak gabestuta dago eta ezin dira argitaratu. Gauza bi dira, ez? Eskontzaren dokumentazioan bai ipinten da tabloian, eta dauda dekretua, hori beran Ainhoaren botereak beste egiztekoara. Hemen ja ez da agertzen, baina bestatan bai. Eta ados gauz danok, Isidoro, nahiko ridikula dala ekartea osoko bilkurara, hori, letra batzuk, eta, bueno, ez dakit, baina holan da. Eskerrik asko. Alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bai, tokiko gobernu batzordea 2026ko martxoaren 27tik apirilaren 17ra hartutako erabakiak zerrendatuko da. Lehenengo, esleitu 2026garren eta 2027garren urteetarako gas naturala hornitzeko kontratua. Bigarren, legeztatu Dudeako San Miguel 14garren zenbakiko baserrian egindako birgaitze lanak. 3, onartu UE 13ren birpartzelazio proiektuaren 7garren eranskina. 4, obra baimena boroa industrialeko UE 13 2B6 lursatean dagoen industria pabiloia handitzeko.
Eta 5, onartu Amorebieta-Txanoko udaleko idazkari lanpostua betetzeko lehiaketaren oinarriak eta merituak. Eskerrik asko, Ester. 13. puntua, erakundearen adierazpena apirilaren 26an ikusgarritasun lesbikoaren eguna. Jon eta Alicia, mesedez. Bai, nik euskaraz irakurriko dut, eta Alicia erdaraz. Apirilaren 26an ikusgarritasun lesbikoaren egunean, oraindik ere beharrezkoa da lesbianen ikusgarritasunaren aldeko adierazpen argia egitea. Gaur egun oraindik ere lesbiana asko ez dira ausartzen bere bizitzaren esparru guztietan lesbiana direla esatera. Familia, lana, lagunartea edo aisialdirako guneak oraindik ere ez dira beti espazio seguruak lesbiana askorentzat. Sarritan, aurreiritziak edo ondorio negatiboak agertzen dira haien bizitzetan. Ikusezintasunak gainera kostu handia du. Askotan eskubideak modu libre eta berdinean baliatzea eragozten du. Zertarako balio du eskubideak izateak, eskubide horiek baliatzeko baldintzak betetzen ez badira? Zergatik dirudi oraindik ere LGTBIQ+ pertsonek eta kasu honetan emakume lesbianek dutela agerian jarri beharraren garrantzia? Herritar guztien eskubideen aldeko borroka erantzunkizun kolektiboa da. Gizarte anitza eta irekia eraikitzea dagokigu. Sexu eta genero aniztasuna errespetatuko duen gizartea. Pertsona guztiek eskubide berak aitortuta izan behar dituzte, eta gainera, eskubide horiek askatasunez eta beldurrik gabe baliatzeko aukera erreala izan behar dute. Hori guztion ardura da. Gizarte osoari dagokio halaber lesbofobiari eta lesbianek jasatzen dituzten diskriminazio eta indarkeria mota guztiei aurre egitea. Adinekoek, gazteek, migratuek, aniztasun psikikoa dutenek, kalteberatasun egoeran daudenek eta barrek oso zaila izango dute beren eskubidez baldintza berdinetan gozatzea, beharrezko baldintzak betetzen ez badira. Gaur, lesbiana guztiak aldarrikatu nahi ditugu, bai ikusgarri direnak, bai ez direnak. Era berean, euskal gizarte osoari, pertsonei, elkartei, kolektiboei, erakundei eta organismoei, dei egiten diegu elkarrekin lan egin dezagun lesbiana bakar batek ere ikusgarri izateak merezi ez duela, pentsa ez deza. Alicia? Eskerrik asko, Jon. Egunon guztioi. El 26 de abril, Día de la Visibilidad Lésbica, sigue siendo necesario hacer un pronunciamiento expreso a la visibilidad de las lesbianas, porque todavía hoy muchas de ellas no se atreven a decir en los diferentes ámbitos en los que se desenvuelve su vida que lo son. La familia, el trabajo, las amistades o espacios de ocio son todavía hoy para muchas lesbianas espacios hostiles, asociados con perjuicios o con consecuencias negativas para sus vidas. El precio de la invisibilidad puede ser muy alto, ya que tiene como principal consecuencia la imposibilidad de ejercer derechos. ¿De qué sirve tener derechos si no se dan las condiciones para su ejercicio? ¿Por qué todavía hoy parece recaer exclusivamente en las personas LGTBIQ+, y en este caso en las mujeres lesbianas, el peso de tener que hacerse visibles? La lucha por los derechos de toda la ciudadanía es una responsabilidad colectiva. La construcción de una sociedad diversa, abierta, respetuosa, con la diversidad sexual y de género, donde todas las personas, además de tener reconocidos los mismos derechos, estén en disposición de poderlos ejercer libremente y sin miedo, es tarea de todas, de todos. También corresponde al conjunto de la sociedad la tarea de combatir la lesbofobia y todas las formas de discriminación y violencia que sufren las lesbianas, mayores, mujeres, migradas, con diversidad psíquica, en situación de vulnerabilidad. Todas ellas tendrán muy difícil disfrutar en igualdad de condiciones de sus derechos si no se dan las condiciones necesarias. Hoy queremos reivindicar a todas las lesbianas, las que se visibilizan y las que no, e invitar al conjunto de la sociedad vasca, personas, asociaciones, colectivos, instituciones y organismos a trabajar para que no haya ni una sola lesbiana que crea que ser visible no merece la pena. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bioi. Lehengoko puntora joko dugu eskariak eta galderak. Batek badeko, zeo zer? Vale. Bukatutzat parkatu. Emango dugu gaurko plenoa eta aste hona eduki